Hau, pijama marrodunaz jantzitako mutikoaren liburua da. Liburua azten da, Bruno eta bere lagun batzuk eskolatik kanpo joaden, eta oso pozik daude. Brunok bere lagunetaz agurtzen da, eta oso triste gelditzen da, ez duelako beraiek berriro ikusiko. Bruno etxe berrian oso aspertuta zegoenez, kolumbio bat egin zen, gurpil batek eta bi sokarekin. Horrekin mia egin zen. Brunori bere gurasoak irakasle bat hartu zioten. Hemen ikusten da Bruno etxetik kanpo berama konturatu gabe eta ez erantzun duena ikusten du eta beraien bizitzaz kontatu zarren Esmuelek esan zion Brunori zergatik zegoen hor eta ere esan zion bere familia guztia hor zegoela, baina bere alta ez zuela aurkitzen. Horregatik geratu ziren beste aldi batean beraita bilatzeko.